Hitz egin dezakegu mesedez. Hitz egingo dugu. El pleno está terminado ya, Gu hemen herritarra gara. Gu gertatu denaren inguna hitz egin nahi dugu eta plenoari berri eman nahi dugu. Zu esan duzu jendea berri izatea. Egunon, Erandioko Gazte Asanblada eta Erandioko Gazteak gara. Aurreko igandean, Erandioko Gazteriak... Espera, es que no se te oye. Vale. Vale. Erandioko Gazte Asanblada eta Erandioko Gazteak gara. Aurreko igandean, Erandioko Gazteriak aspaldi amesten zuen gaztetxeari ateak ireki genizkion. Badira 5 urte, Gazte Asanblada martxan jarri genuenetik. Herrian, gazte alorrean zeuden gabeziei erantzuna emateko elkartzen eta antolatzen hasi ginen. Urte hauetan, gazteon artean zein herriko jendearekin sormena, herri kultura, elkarlana, parte hartzea, elkartasuna eta bat sustatu ditugu. Eta asko izan dira gure proiektura bildu direnak. Gure proiektuak mugandi batekin egin du topo. Gune propiorik ez baitugu izan, aipaturiko zereginak aurrera eramateko eta udalak. Ez dio gure beharrei erantzunik eman. Aurrera egiteko modurik eraginkorrena okupazioaren bitartez abandonatutako lantegi zahar batean sartzea izan da. Berau garbitu, txukundu eta ondoren herriari irekitzea da gure asmoa. Honela, gazteok gestionatutako dugun gune askeari bide emango diogu. Edozein prezio ordainduta ere ez dago gazteria mugituko duen formula magikorik. Gazteok gazteontzat sortzen ditugun ametsak dirua baino askoz ere indartsuak baitira. Gaztetxearen ideiak babes zabala jaso du herriko jendearen artean. Hortaz, gure bidea jarraitzeko autua egina daukagu. Erandiok gaztetxea dauka. Dena den, zuekin komunikazio bideak irekitzeko prest gaude. Ez dugu aukerarik galdu nahi, herriko udaltzaingoak egunotan hartu duen jarrera otalkor salatzeko. Lehenengo momentutik, gure eginkizuna kriminalizatzen saiatu baita. Gure atzetik momentu oro ibiliz edo eta herriko gazteak identifikatuz. Udaltzaingoen nagusia jakin bazekien epaile baten agindu barik lokal pribatuetan sartzea delitua dela. Hala ere, Erandioko udaltzaingoak ertzaintzaren laguntzaz gaztetxea indarreaz desalojatzera bidali zituen. Herriko gazte sortzaileen aurka, porrak, eskudoak, kaskoak, txaleko antibalas, estáis flipaos. Atean zegoen katea bortzatu eta ostikoka gaztetxera sartu. Bertan zegoen gazte bakarra aterarazi eta gure materiala baitu zuten. Bitartean, ertzainek kalean, zegoen jendeari hurbiltzea eta argazkiak egitea galarazi zieten. Arratsaldean, gazteok egindako aldarrikapen baketsuan, herria poliziaz bete eta hainbat gazte identifikatu zituzten. Udaltzaingoek zein ertzainek. Zuek kontrakoa esaten ez baduzue, guztion erantzukizuna alkate jaunari eta herritaron segurtasun zinegoretziari leporatzen diogu. Zeren beldur zarete, gure aurka modu honetan jokatzeko. Zuen iritzia entzutea gustatuko litzaigu. Mundu horren bila gauden oiek askatasun txoko bat sordeztagun. Gaztetxe bat behar da herri bat